Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi eta ongietorri bigarren kafera. Gaur erizainen mundu eguna da. Munduan zehar lan hori egiten duten erizain guztiei omenaldia egiteko asmoz sortu zuten egun hau. Beraz, eskerrik asko erizain guztiei bigarren kafetik. Egun honetan urtero gai nagusi bat aukeratzen du erizaintzaren kontseiluak. Eta 2022ko goiburua honakoa da. Erizaintza, lider izateko ahots bat. Erizaintzan inbertitzea eta osasun globala bermatzeko eskubideak errespetatzea. Horrekin ahaleginak batu nahi dituzte baliabideak hobeto kudeatzeko, besteak beste prestakuntzan, lidergoan, enpleguan eta erizaintzako praktikan. Zergatik aukeratu zuten maiatzaren 12 eguna ospatzeko? Florence Nightingale, ingeles erizaina, erizaintzaren aitzindaria gaurko egunez jaio zelako. Surgeons can operate, but they don't save your life. When the fever's burning, who helps you through the night, gives you medication, checks your vital signs. When you wake up in recovery, who's right there by your side, with a smile and reassurance, restoring your self-pride. Nightingale gazte-gaztetatik nabarmendu zen matematikan eta ikasketak burutu zituenean estatistikari buruzko ezagutzak epidemiologian eta osasun estatistikan aplikatu zituen. Royal Statistical Society Britaniarrean onartutako lehen emakumea izan zen eta American Statistical Associationeko ohorezko kidea. Erizaintzaren profesionalizazioaren oinarriak ezarri zituen. 1860an bere erizaintza eskola Londresko St. Thomas ospitalean ezarriz. Gaur egun, Londresko King's College eta NIH, National Health Serviceko kide dena. Horrez gain, mundu mailako ospea lortu zuen gerrako zaurituei laguntzeko egindako lan aitzindariarengatik. Bereziki Krimeako gerran. Une hartatik aurrera, lanpararen dama bezala ezagutzen zuten, bere pazienteak artatzeko lanpara batekin gaueko txandak egiteko zuen ohituragatik. Beta zaletan itxasten dira lanetan, bentanetan geratzen diren printzak atzazkeletan. Baina maiatzaren 12 izan da beste erizain ospetsu bat aipatu behar dugu. 2008ko maiatzaren 12an, erizainen egunean hil zen Irena Sendler, Varsoviako getoko aingerua. Sendlerrek bigarren mundu gerran 2500 bat haur judu salbatzen lagundu zuen erizaina izan zen. Patata zakuetan sartzen zituen, hilkutxetan, kaxetan. Gainera, Irenak ez zuen haur horien benetako izenak eta nortasunak galtzerik nahi, eta artxibategi bat eraiki zuen historiak hantxe bilduz. Azkenean eman espazioten ere 2007ko bakearen Nobel sarirako hautagai izendatu zuten. Hala ere, Nightingaleekin batera, Sendler historiako erizain ospetsuena dela esan genezake. Badakizue, Tina Turner abeslari izan aurretik erizain izan zela. San Luiseko Barnes Jewish ospitalean egin zuen lan, bere lehen aurra jaio ostean, izan ere, abeslari profesional gisa hasi aurretik eta ume txiki batekin arazo ekonomiko asko zituen. Working for the man every night and day.
Eta dagoeneko badaukagu lantalde guztia olatu aparrean. Bai, nabari da osteguna dela, sorpresa dauzkagula bigarren kafean, Twitchean daukagu Jon Litzaten osteguna, bai, badakigu ez altzara konturatzen. Ostegunak ostilo berriak dirata. Baina jarra ezagun Tina Turnerrekin. 1960ko hamarkadan, Ik Turnerren bandan abesten hasi zen, eta pixkanaka sekulako arrakasta lortu zuen. A Fool in Love izan zen euren lehen singela. Eta 1961 beste abesti arrakastatxu bat kaleratu zuten. It's Gonna Work Out Fine, Grammy-sarirako izendapena eman ziena. Hurren urteetan abesti ugari egin zituzten, baina Aikren adikzioa zela medio, banandu egin ziren, eta 1969an bakarkako ibilbideari ekin zion Tinak. Eta 84an bere disko ospetsuenetako bat kaleratu zuen, Private Dancer. Disko hartakoa da azken urteetan hainbeste bertsio izan dituen What's Love Got to Do With It abestia. Arrakastatxoena agian Kaigo abeslari norvegiarrarekin egindako hau izango da. You must try to ignore that it means more than that. Oh, what's love got to do with it? What's love but a second-hand emotion? What's love got to do with it? Who needs a heart when... Baina Tina Turner ez da erizain izanako abeslari bakarra. Alberta Hunter aipatu behar dugu, ala beharrez. Historio zinez bitxia du. Alberta Hunter jazz abeslari afroamerikar ospetsua izan zen. 1910ko hamarkadan hasi zen abesten, prostibuluetan eta gizonezkoentzako klubetan egunez paratak zuritzen zituen eta gauetan taberna txikietan abesten zuen. Baina poliki bere bidea egiten joan zen eta Chicago eta New Yorkeko areto ospetsuetan abesten hasi zen. 1917ko Europatik bira bat egin zuen. 20 eta 30ko hamarkadetan sekulako arrakasta du gizuen eta berak idatzitako hainbat abesti kaleratu zituen. Gainera, Londresen antzerki bateko protagonista izan zen. Bere ametsa azkenan lortu zuen artista izatea. Honey, don't be late, 'cause I wanna be there when that band starts playing. Remember when we get there. Baina 1957an bere ama zendu zenean musika albo batera utzi eta erizaintzara jo zuen. Bere adina faltsutzea lortu zuen eta institutuko diploma bat asmatu zuen erizaintza eskola batean sartu alizateko. Erizaintza ikasketak amaitu ondoren 20 urtez egin zuen lan Goldwater Memorial Hospitalean. Goldwater Memorial Hospitaleak erretiro hartzera behartu zen Hunter 70 urte bete zituenean. Baina, garai hartan, bere adina faltsutu zuen ezagirietan, ospitalek etzekien, berez, 82 urte zituela. Erretiro hartu ondoren, kantatzera itzuli zen eta arrakasta handiz bere lekua berreskuratu zuen musikaren industrian. 82 urterekin? Hene hori bai sasoia. Remember when we get there, honey. 2 steps, I'm gonna have them all. Gonna dance out both of my shoes when they play the Jelly Roll Blues. Tomorrow night at the Dogtown. Talk to me, lay it on me this time. I said I'll be down to get you in a taxi, honey. Please be ready. Covidaren pandemiaren ondorioz erretiratutako erizain asko itzuli ziren ospitaletara, baita aktoreak ere. Osasun krisiaren asterik gogorrenetan, Clara Alvaradok, La Casa de Papel telesaiaren lehen bi denboraldietan egontzen aktoreak, bere Instagrameko kontuan azaldu zuen, aktore lanak alde batera utzi zituela berriro erizain gisa jarduteko. Tira, aktorea esan dugu, baina Alvarado abeslaria ere bada, Fuimos memoria en la calle, alzando la voz, conteniendo el llanto. Fuimos el grito y el hambre del niño de barrio, con el puño en alto. Y ahora ya ves, buscando el camino de vuelta hacia ti. Y ahora aprender que el tiempo perdido enseña a vivir. Seremos, a pesar del cansancio,
gritaré para que al fin me encuentres en mitad del naufragio. Goyuri, neoprenoak kenduko dugu. Porque fuimos, seremos. A pesar de los años, buscaré en la noche la estela. A ber, Clara Alvarado aktore eta musikaria da, bai, biak. Eta gure gaurko gonbidatua zer da? Aktorea ala musikaria? Biak, gaur Joli Pascualena dator, sortzailea, abeslaria, musikaria, aktorea, poliedrikoa. Aizu eta zuek asteburu honetan zer ikusiko duzue? Atzerrian lurragarratz, arima zimeldua, errealdarri bat bertxoz, lurrari bekozpa eta teiza dantzan. Guk ez dakigu, baina gure entzuleek, bai, Juan Mari Beltranen kontzertua. 2 sarrera dauzkagu zuentzat. Sartu gure Instagram kontuan parte hartzeko. Kafe makina martxan daukagu dagoeneko eta bigarren kafea zerbitzeko presgara. Maiatzak 12 ditu gaur, eta bai, osteguna da ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok dantzari izatea falta zaio, barkatu, abeslari izatea falta zaio, baina edozein egunetan jarriko dugu kantuan ere, ze dantzaria, aktorea, kazetaria, irakaslea, poliedrikoa bera ere. Oiana Maritorena, genbe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo altzea? Eargi. Bai. Bueno. Gaur Goiuri horiaren bila dabil. Hau da, jakin behar duzuena entzule. Horiaren bila. Mendik aurrerako azalpenak berak emango ditu, akaso saioan zer, edo akaso ez. Edo bestela jarraitu bere Instagrama o danako. Goiuri ezei zarandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Erdizka. Ai, ama. Bueno. Baizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 387 ditu. Arratsaldeak 4 eta 13 minutu izango ditu. 8 segundu barru, maiatzak 12, gu hemen 3. Laizter 4 izango gara. Ze 3 bider 4, zenba dira hoien, 12? Adi nao. Maiatza bezala. Motx. Nere numerologia fake hauek. Labak eta 14 minutu horla goxo abiatuko gara eta berriz ere Maldangora jarriko gara. Ze badakit, kantu hau gustoko duela Laizter aurkeztuko dizuegun bigarren kafezale berriak. Bai, kafezale berria da kargo. Wow. Espero dut kafezale izatea, hori ez dio galdetu. Ui. Kasta honekoa dago. Jon Lizek esan digu hemen txatean osteguna eta gorkak zorionak, Oiana, zutzako abestia hau izaroren argia. Eskerrik asko. Gorkaren maite duta da, astebura datorrela eta gauza pila inguruan aukeratu Zumarragan nire lehen izandako San Isidro jaiak. Nire lehen izandako? Zure auzo zen leno San Isidro han ingurukoa zinen, Gorka, ez dut ulertu. Goiuri, zuk ezin baduzu itzuli. Talarun batean, Orion, balearen eguna. Mila bederatzen. Baina Gorka, zuk larun batean, badakit, Juan Mari Beltran ikustea jo nahi duzula. Juan nahi duela. Baina kaso, eta jotokatuko. Zozketa egin behar dugu oraindik. Bai. Eta Gorkak dio niri gustatzen zait Ismael eta Pablo Alboran, zuri Inigo, bai eta ez. Ui? Ismael bai eta Pablo ez. Hori da. Fuimos el grito y el hambre del niño de barrio con el puño. Baino kafea eta Ismael Serrano gustatzen zaizkio gure kolaboratzaile berriari.
Andoni Matias Cabero, arratsaldeon. Ui, a ver, mikrofona bigo barra daukaz, indonik hemen. Bueno, ibili naiz lehen hemen probak egiten, gauza raroak egiten, eta... Bitartan abestuko dugu nahi balin duzu. Horain bai, arratsaldeon, Andoni. Arratsaldeon zuei. Kafea bai, eta Ismael Serrano ere bai. Dudi gabe. Bueno, bai. Kafea nola? Ebaki. Bueno. Hor dabil. Utxa ere bai, Utxa ere bai. Kafe zene gutxixio. Bale, oso ondo ez dauket erantzunik ja. Galdera indet, baina ez dakit zer espero nuen. Oiana Maritorena, ez Goiuri barkatu. Abestia amaitu horretik, abisatu behar dugu Santurtziko Ismael Serranoren kontzertua bertan bera geratu dela, eta ekainera aldatu dela. Zeatik eta Ismaelek positibo eman du lako? Positibo eman du Ismaelek, ez dakit zer egin zenioten Tolosan, baina... Tolosan esango dizut gauza bat, alarma faltsu bat izan zen oro holtzan, eta kaso etzen alarmain faltsua. Ba, horixe. Hau lertzen ez duenak kontzertu ikusi barko du. COVID-aren gatik, hori, etxean dago Ismael eta Santurtziko kontzertua ekainera. Beraz, ez joan, azte honetan aretoraz, ez da Ismael egongo. Ez egongo, baina beste planak baituzue, guk barra dauzkagu, gero Janarekin errepasatuko ditugu, larun batean Lemoan duzue Lemoa Acoustic Fest, bertan oso jende jatorre biliko da. Larun batean Juan Mari Beltran izango duzue Victoria Eugenia Klubean zazpiterrietan, ostiralean Kutxa Klubean eta Bakalean abitaldeak, gero izango dugu Jeraiekin momentu batean ere aritzeko aukera, beraz, denetarik. Baina guk gure maite dutak bota behar ditugu, ostras, kolaborazio berria, ze guapo, ongi etorri, Andoni, gorkak hemen bota dizuia. Amua. Oiana, zein da zure maite duta? Gauza asko esan hitzake, baina igandean gertatu zitzaidan gauza bat, eta momentu hortan ikusi nuen argi, hau da, datorren osteguneko maite duta, eta arrun esan ingoet. Igandean nik lan egin behar izan nuen, Irunen dokumental bat grabatzen eginen, eta azken eguna izan zen. Eta aurreko egunean esan ziaten, ez dakiz aurretan bukatuko zuen, lauterdik edo izango diatani. Zepena zerri urratxea jo nahi nun, senperera, bultatxo bat ematea. Eta azkenan uste baino lehenago amaitu nun, eta aukera mantzidan senperera juteko, lagun batzuk nituen, eta esan nun, bakarri ni joa hemen, eta poix-poixi jo nintzen. Eta han oso egun politia izan zen, bainatu ere inginen, lakua, denetarekin genuen baina politiena, izan zen nola bukatu zen eguna edo nik aparkatu nun bakarrik azken aparkaleko hietako ematen hor puntan goian, eta betatik atera nintzenean, GPS-arekin joan nintzen, ze bide gomendatzen zidan, pentsatu nun kriston atasko aurkituko nuela, mundu guztia ordu berean ateatzen delako, eta baino GPS-a bidali nindun herri guztietatik, bakarra nindoan, eta oso gustora nindoan. Eta sokoa pasatzen ari nintzenean justu disko bat jarrita neukan, eta disko horretan aipatzen zuten sokoa eta bagera bestia. Eta justu aurretik herri urratxen postu batean, edo tabernatxotik pasan nintzenean, bagera besten ari zen jendea, naturalki, taldetxo bat ezela. Eta irutu zitzaien magikoa. Eta esanun, ze politia jutea etxea herri urratxetik bueltan, ez dakit soko horretik aipatzen duna bestiak, uste dut herritxo bat. Baiet esango nuke, akaso bere sortzaiari galdetu beharko zenioke, baina... Hor bota dut, entzuten ari bada, entzungo du. Eta erantzun nahi badu, erantzungo du. Bulebarreko erlojuan agurtuta. Akaso pasada, ia sokoa? Hementxe. Baina zorion txuzinan sokoako kaletan abestu zuten bagera. Bala xotziko dugu kantua. Zoragarria izan zela eguna borobiltzeko horko txian zuaitz arte hortan bakarri jutia hori entzuten, eta iluna barra eguzkia hor sartzen, zoragarria olako egun politu bati amaiera mateko. Badu kantu honek nire ustez, iluna barrean entzuteko beharra edo zerbait. Argi gutxirekin. Goiuri ezeiza arandia, zein da zure maite dut, Duela 10 minutu argitaratu dute gure galaxiaren zentroan dagoen
zulo beltzaren lehenengo argazkia. Hori super zaila da. Osea, hori lortzeko oso zaila da. Zulo beltza da. Orduan, oso zaila da, baino argazkia atera dut, eta bueno, pues argazkia da horrela zirkulo, laranja koloreko zirkulo baten moduko bat. Osea, ez da oso ondo ikusten zer den, baino niri zulo beltzen mundu horrek asko interesatzen nau, eta galaxiak eta gauza horiek ustakit. Interesgarriak iruditzen zaizkit, beraz, ilusioa egin dit, argazkia ikusteak, eta hori da nire maite duta. Baina uraina besarkatuz aireportuaren ateak. Andoni Mateos, zein da zure maite duta? Zure lehen maite duta bigarren kafean? Bueltak abiri nahi pentsatzen... Ez da edo zer gauza, lehenengo maite dut hori aukeratzea. Gero... Maite dut jaio berria. Bueno, nik esango nuke kirolakin lotutako zerbait. Azkenen kirola eta gaina bizikleta. Goiuri, badakizu hau etzen ekien hau zizu kontatu? Zer. Gure koloratzaile berriari buruzko zerbait? Zer. Bigarren kafean ze kirol da oso presente beti? Txirrindularitza. Andoni Mateos ziklista izan zen. Entxera jo nahi dut. Bai, guk ere bai, giroko etapa maiera hori entxera. Sexta ordua. Bai, lehen goizean ikusten gure. Bota, Andoni. Bai, nik esango nuke, egun oitako bat, udaberriko egun eguzkitsu oitako bat, bizikletan manga motzez, maiot motza eta kulote motzakin, errepide batetik non ia kotxeik eztan ibiltzen, ez duzu inor gurutzatzen, baiara estua izan, edo eremu iriki bat izan, oso naturala, eta gizartea gutxi ikuste dezun tokioitako baten. Lasai, bakarrik, haizean alde, eharki, oitako bat. Zego, Juri? Zerrez. Ez zidut errapatzen? Ez barrapatu behar. Venga, kontatu. Ezin dut. Zatik? Ezin dutelako. Ui, xama. Da sekretua. Bukatu da bestia. Baina nire maitu da falta oraindik, musika egingo dut, ez da zer pasatzen. Solemnea. Bueno, neska, nahizu musika jartzea? Ez. Esan zure maitu duta. Nire maitu duta gaur eta lasai ez da oikoa eta ez da askotan pasako, baina goiz korri egitera jo naiz. Opa! Eta korri egitetik netorrela, konturatu naiz goiz xamarzan oraindik eta ja martxa zegoela, eta kaso normal ikusten ez dezun jende hori, goiztiarragoa den jende hori ikusi dudala. Eta bazan andra bat, urte mordo batekin, bere erosketa karrotxoarekin, eta izan izketan beste emakume gazteago batekin. Eta, agurtzen ari ziren, ez den, bai, baina, ikus gaitezela gehiagola, eta nik, bai, beti gehatzen iz jendeakin izketan, naizte gualdiari buruz hitzeiteko, bale, igual ez da oso konbertsazio sakona izango, baina nik behar dut jendeakin hitzei nahizu. Ze polita. Bai, maite dut, egoera hori ikuste hola goizean beste jende bat, beste bixi bat, eta Andre honen mezu hori nik behar du jendearekin hitzekin, da hori nik gatu iten naiz jendeakin, da hitze egiten, nahiz da labur eta oso sakonez izan. Eta, polita iruditu zait. Kontuatu zate ez da? Inagok saldu digu hasieran korrikaita joan naiz. Korrikaita joan dela eta oso goiz eta bueno eta jendea zebilen eta iluna zegoela eta emakume hau barkatu. Erosketa egitetik zetorren emakume hau. Beraz, nik iluna zegoenik ez dut esan. Ez, baino hori sinestarazi. Ez, nik jende ikusten dudana baino goizago. Eta harrituta jendea zebilelako kalean eta. Jende goiztiarragoa, harrituta ez, baino jende hori ez dut topatzen normalean. Hau da, 12etan ateatzen zara normalean. Ez flipatu, ez flipatu hemen. Bueno, venga, guazen saioa bastea, hemen hau desmatatzen ari zaigu. Arratxeleko 4:24 minutu, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bai, kolaborazio tarte berria irikiko dugu. Gaur, oraindik ez diogu izena jarriko. Bai, akaso gaurko gaiak emango dio izena hemendik aurrera sekzio honi berari. Andoni Mateos Cabero, geografia eta lurralde antolakuntzan graduduna da, paisaiaren kudeak eta ondarea, lurraldea eta hiria unibertsitateko masterra burututakoa, eta egun bigarren hezkuntzako irakasletzako unibertsitate masterraren praktikak bukatuta dagoeneko,
Oi, ez dizu mikroa iriki, barkatu, Andoni. Bai. Hori ere, bai. Ja, ez da asko geratzen. Beraz, garbi ez bazaizu geratzen, irakasle badator, geografia, lurralde antolakuntza, paisaia, iria, gauza asko gurekin lantzera. Eta horren inguruan, bigarren kafe zalezaretenok, gu bezalaxe, elkarrekin ikasiko dugu asko. Eta dia puntua, paisaia. Bera da, hitza, kontzeptua, paisaia, zer da paisaia? Hortik abiatuko gara. Paisaiaren esanaiak, paisaiaren ikuspuntu ezberdinak. Akaso gure ikuspegiak ezagutu behar ditugu lehenago? Nik uste bai, azteko modu polita da, bakoitzan ikuspuntua, ea ze pentsatzen duen, eta hortik jungo gara pixkanaka. Zer den guretzako paisaia beraz? Goiuri. Gorka galdetu demen, ostras, kolaborazio berria, guapo ongi etorri Andoni, berriro, bien ongi etorri. Aurrekoa da, eta orain, Andoni, zegunean etorriko da. Normalean etorriko da ostegunetan, Maria Romero Laspirrekin txandaka. Batzutan artea, moda eta diseinua zariko gara, eta bestetan geografia, lurralde antolakuntza, ondarea, beste hainbat gaien inguruan, ze badauzka bere saltxak ere Andonik ez pentsa den gaur kontatuko dizu egoenik. Será difícil no llorar por ti. Ze Goiuri? Txize bat inbernuen, baina nola gero Gorkaren hau komentatu dezun, jala saitu naiz. Tardun ez txisteen gozei kontatu naiz, oso txarra zen. Orduan, zer da pasai... Zein nahi du Goiuriren txiste txarra entzun? Nick! All the people is shouting. We want your bad joke. Goiuri? Bai, ez, nik reputazioa daukat eta... Bale, ingo dugu zabat, jetxikoet volumena, entzulek ez dut entzungo, baina guk bai? Ez, mutila serioa da, eta... Venga, Goiuri, zerra paisaia orduan? Paisaia da, lurralde geografiko batek hartzen duen lekua munduan. Lurralde geografiko batek hartzen duen lekua munduan itxoen, hortxe da, Iruko Jaurtik eta ez da barrura sartu. Nik ez nahi. Oiana Maritorenak bezein da zure paisaiaren. Hain nintzen pentsatzen hor luzatu ez zunean Gorkaren mezua eta esan ez ondo ari denez, guri denbora ematen entzario. Torri ideia, zer da paisaia? Jo, ez dakit. Zesango nuke. Ez dakit, niri burua atorkiten... Ikusten duz... Lehenengo gauza ikusten duguna, ez? Ikusten duguna... Ondo izia hortikan. Nio nahi adidez, entzun paisaia sonoroak ere, irratian asko aipatzen dira, ez? Jo, itxaso bat entzuten duzu, usaindu ere egin daitezke, akaso, ez? Hortaz ez da bakarrik ikustea. Ez esango nuke, baina ez nuke esango geografiko kiolako katzen den zea bat. Hau ez da oso paisai politia, baina... Baina paisaia. Baina paisaia dare, bai. Ze gauzak, Akaso Andoniko beto azalduko? Bueno, ez ezin zer da paisaia? Uztakit, nik ere hortxe dauzkat zalantzak ez ikusten dugun horrekin datorkit lehenengo tentaldia edo, baina gero entzuten dugunarekin usaimenean ere asko sinisten dugu, bigarren kafean, oso usaimen zaleak gara, edo usaimenaren garrantziari buruz ere askotan aritu gara, eta joni usain batek ere paisai bat iradoki diezadake. Claro. Beraz, bai ez dakit paisaia ikusi sentitu dezakegun zerbait, eta azken finean gure buruan ere, bai uste dut irudi batean bukatzen duen zerbait edo esango nuke. Bai, zenik esango nuke esaten dugunean, ze paisaia ederra, batez ere ikusten dugun horretaz ari gara, edo irudi horretaz agian gehiago. Bai, baina irudi horren barrun... Bai, dena dago, ez? Hori da. Zezaia. Adiez, neratarrak paisaiari begira zeuden hau idatzi zutenean. Kamera zarba oroitzapen ez guztia ohartu altzara noiz bai denborarik ez dugula euritantekin loratu naiz uda berri kolore derrauen artean milakate itxi ditu zure lehioa zabaldu itxasoari begira
denok pentsatzen edo bururatzen, denoi datorkigu burura, denoi bururatzen zaigu, itsasoari begirako paisai horietako bat, ez? Akaso paisai tipikoenak ere hortxe dauzkagu, edertasun infinito horretan, itsasoari begira horregatik etorri zaite kantu hau, baina ez da gidaizke paisaiari buruz metafizikoki ere hausnartu daitekela ematen du. Oso filosofikoa hitz da, azken kontzeptua. Irikia, esan nahi pilo bat eukidez azkena, eta horretik galdetu ez, banaka, ze bakoitzantzako, pentsatzen jarrita pixkat, edozein elementu txiki edo edozein kontzeptu txiki paisaian parte die. Abestik, nire ustez, netzako behintzat, paisai askon deskribapen bat. Izan daiteke momentu konkretu batekoa edo gertaera batekoa. Orduan oso garrantzitsu dira baita ere deskribapenak. Baina egia da, daudela definizio orokor konkretu batzuk, momentu honetan unibertsalki berresten dianak, paisaian esanaia zeinan jakiteko. Beraz, zuretzat zaila litzateke esatea, Andoni, zer da zuretzako paisaia ze? Paisaia zer den edo definizio hori dagoeneko badakizu eta orduan lausotasun hori ere galtzen duzu pixka bat, ezta? Bai, baina aldiberen nik uste alko nik zukela esan bi hitzetan gutxi gora era, oso labur paisaia netzako zer da. Zer da zutako paisaia, Andoni Mateos? Netzako paisaia da, pertsona batek, edozein pertsonak, pertsibitzea, hautematea dauken edozer gauza. Edozer gauza. Oda, da edozer gauza paisaia. Wow. Hori bai dala paisaiaren dekonstrukzioa. Bai. Dekonstrukzio kontzeptuala. Hainbeste gauza sartzen dira paisaian barrun, dena dala. Nere ustez dena da. Oso kontzeptu kulturala, guk sortu duen kontzeptua da, gizarteak kultura sortu duen bezala, hor barrun sartzen den guztia. Alare gero ikusiko dugu zehazki esan nahia zein den. Eta gaur zuzara, zure bidea idazten duen bakarra, zuzara. Itxasoari begira. Beraz, zein da paisaiaren definizio onartu eta bateratu hori, Andoni? Bueno, definizio esan aurretikan, esango dut, 2000 urten, bai, Europako paisaiaren hitzarmena sinatu zen, bai, Florentzian, Europar Kontseiluak intzun. Helburua horrena zein izan zen, azkenen ordu arte, paisaia kontzeptu esan dugu gauza ambiguo oso zaila dela definitzeko, kontsentsu bat sortu, paisaiaren definizio orokortu bat sortzeko, eta hortikan paisaiaren inguruko lanketa bat egiteko. Bai, gero hoi azalduko dizuen nahi badezue. Hortaz, nik uste garrantzitsua izango zela, zein dan definizioi esatea. Irakurringo dut, buruz ez dakitzeazki. Ados. Ikaslei egunen batean ikasiaraziko diezu buruz ez, hori jazten egiten. Bueno, ez erantzun galdera bazpade, bai. Bueno, definizioako dio, lurraldearen edozein zati, biztanleriak hautematen duen moduan, zeinaren izaera, natur edo giza faktoren, ekintzaren eta elkarrera ginen emaitza baita. Wow. Hori xe nintzen pentsatzen ni, eta esan dut, igual entzularen txako harinxeago plazaratuko dugu. Da, definizio bat oso potoloa. Oso potoloa, eta dauzke kontzeptu pilo bat, nik uste interesgarria izango dela, pixka, desglosatzea. Menpeko esaldiak sortzen doazen einean ulerkortasuna zaildu egiten da, ez? Karo. Bale, guazen desgloso hori egite orduan? Bai, pixkanak hasiko beha. Bueno, zatika jungo naiz. Lehenengo lurraldearen edozein zati, lurraldea. Goiurik esan du, ezta? Espazio geografiko bat, eremu geografiko bat. Paisaia bat sortzeko eremu baten behar du, gu gizartea bizigea lur planeta hontan, eremu konkretu batean, eremu geografiko konkretu batean. Paisaiak elementu desberdina dituen bezala, esparru desberdinetan, paisaia desberdinak egongo dira. Orduan hori izango zen azkenen, lehenengo klabea, lurralde baten aurren egotea. Eremu, lurraldea desateten bezala, baita ere izan daiteke, ez bakarrik mendi bat, ez bakarrik itxasertza. Izan daiteke industria gune bat, izan daiteke kobazulo bat. Beraz, hor badokago ere burutik kendu beharreko zerbait, eta da, poligono industrial bat ere paisaio bat badela adibidez. Edertasunarekin lotura ez duen zerbait dela. Karo, paisaia ez da ederra bakarrik. Paisaia egunerakotasuneko tokik paisaia dira. Degradatutako eremuk paisaia dira. Horratikan industria eremu bat, arrobi bat, meategi bat, zabortegi bat, hiri bat, paisaia da.
izatez paisaian terminoan sorrera edo oinarri nagusia industrializazio garaiko gizarte horretan sortu zen. Zehazki 18-19 mende horietan industria eremu potolokin, lehenengo hirigintza eraldaketa handiko garai hortan, hasi izan sortzen kontzeptu hau, gauza ikertzeko gauza baino gehiago, errepresentatzeko gauza bat bezala. Hor sortzen hasi zian lehenengo margolanak. Hortik hasiko litzake gutxorera paisaiaren kontzeptuaren jatorri, lehenengo jatorria. Hor hasten da pixkat zer dan paisaia jendea, gizarten pentsatzen bere burun, ze esan nahi duen paisaiak, zer suposatzen duen, eta errepresentazio bat. Vale, paisaiaren... Paisaia da, bigarren kafeko laborategia adibidez, dio Gorkak. Bai. Ba, adibidez, bueno, Andonik esan dezala, baina... Bai, noski. Izan daiteke. Oso paisaia edarra. Noski. Du dio, Eta aldakorra, batutan paisaia udaberri girokoa da, bestetan ezain beste, lorak ere aldatzen doaz garaiaren arabera, orokorrean gure landaren zaintzan badozkagu hobetu beharreko kontuak, gure jazkerak, koloreak, goiurik hainbeste egunotan desiratzen duen hori kolore hori. Ai. Zer, txintxua, zer dizu? Eske, ez. Baina jarraituko dugu beraz, definizio horrek dituen hainbat elementu horietan, pixkana, bana aletzen edo. Bai, urrena, esan daiten bezala, lurraldaren edozein zati ointxe esan duen, heldura izan, lurraldeko edozein txoko, edozein eremu. Urrengo izango litzake biztanleria, bai? Biztanleria sartzen da hor. Biztanleriak hautematen duen modua, hauteman pertzepzioa. Horretik nion, bakoitzak modu desberdin baten ikusiko dugu. Batentako izango da polita baso bat, beste batentzako ez hain polita eta gehiago usatuko zaio itxasertza edo baso mortu bat. Orduan, gizartean, edo paisaia bat triste ikusiko dugu, eta beste batek ez, zen norberak eraldatzen du erabat. Hoi da. Guk sortze dugu paisaia hori gure buruan, eta horren ingurun jutegea eraikitzen. Batek kolore batzuk oso eder ikusiko ditu goibel xamar, eta beste bati goibel hoiek ekarriko dizkiote sentimendu goibelak, eta... Bai. Vale. Eta gero, hor daukagu, zeinaren izaera... Segizuk, Maixu? Segizuk, Maixu? Zein da horrengo hartuko dugun horrengo zatia? Izaera esango nuke, ezta? Izaera, bai dijoala lotuta guk nola errepresentatzen diteun elementu naturalak, elementu natural horiei guk ze izaera ematen diogun, hau da, kulturalizatu indugu gure gizartea, gure ingurua. Hortaz, gauza bakoitzai, munduko txoko desberdinetan modu berdinen, edo ez die modu berdinen errepresentatzen, ez die modu berdinen pentsatzen. Hortaz, izaerak aldatzen doaz, bai? Zeren arabera faktore giza eta natura faktore ekintza hoien arabera. Naturak bere aldetikan badauzka bere ritmo naturalak, hortaz guk ritmo hoien emaitzak ikusiko ditu gure begikin, baina gaur egun gure begin aurren daukagun guztia eraldatuta dago, antropizatuta deitze zaio. Hau da, zerbait naturalak guztiz oso zaila da aurkitzea. Gehiago esaten zaio naturalizatu egin dela. Bai? Hortaz, horregatik handi joa pixkat, izaera natura eta giza faktoren ekintza horren inguruko hausnarketa hortatikan. And you'll do just what you choose to do. And I will be alone again tonight. Ados, bagoaz pixkana, aletzen baino elementu gehiago daude, eta batzuk hemen lodi xamarrak. Bai, hotxe, esan daitena bukaeran, ez da, natura eta giza faktore eta kintzak, hoi gutxi gora era ulertzea dauzkau orokorren, esplikatuten bezala, baino elkarrera gina bada, azkenen, paisaian emaitza, elkarrera egin batengatik sortutako zerbait da, bai? Guk ikusiko dugun zerbait, ikusteko, emaitza hori ikusteko aurretikan egon da prozesu bat. Prozesu luzea edo motza izan daiteke. Errepide bat eraikitzeak baten baso eremu baten oso ekintza azkarra da, baina eraldaketa paisajistiko ikeragarrizkoa da. Eta betiko aldatu dan paisaioa da. Hortaz, izan daiteke bertan bizi izan, momentu honetan, aurreko mendean bertan bizi izan persona batek
gaur egun ikusiko balu, adibidez, bueno, autopista berria, Bilbora ereki izan autopista berri hori, arek esango du, ostra, hau ez da nire paisaia. Ni naiz hemen bizi, bai, hemen bizi zinen, baina guztiz aldatu da. Oire garrantzitsua da kontutan hartzea. Eta gauzak horrela, analisientatik ondorioren bat atera behar dugu. Hori da helburua. Paisaiaren azterketa hontatik, edo akaso oraindik egiteke geratzen den azterketaren zatitxoren bat nostetik edo, ondorioren bat atera behar dugu, Andoni. Bai, azkenen kontun hartu behar dugun gauza da, paisaia dela elementu bat gure egunerokotasuneko oso garrantzitsua dana. Ez gainuz pentsatzen jartzen, eta batez gaur egungo jendea dauke arlo oso espezifiko bat bere egunerokotasuneko lanen, eta beste gauzai garrantzia pixuak entzen die, ezta? Baina, azkenen errepikatzetena, dinamika desberdinak eduki ditun gauza da, eta dinamika hoien parte gaudegu sartuta. Horregatik garrantzitsua da, gaur egun nola tratatzen den paisaia, lurralde antolamendun, hiri plangintzan, azkenen gu bizigean tokia antolatuta da ogoitik arau jakin batzungatik. Oain dela urte mordoska bateko plangintza horietan paisaia etzan kontutan hartzen. Hau da, paisaiaren estetikari, kalitateari, ez zaio ningo garrantzik ematen. Kasu honetan hori aldatzen nahi da, azkeneko lurralde antolamenduko gidalerroetan, hiri plangintzetan hiriak eraldatzeko, hobetzeko, konpontzeko, paisaiaren xetasun guzti horiek aztertu egiten die, eta kontutan hartzen die. Azkenen gu bizigean tokian eroso bizitzeko, ezinbesteko elementua da. Bestela degradatuz jungo litzateke dena, antropizatuz gehoz eta gehiago. Ja nahikoa badago antropizatuta, ezin da gehiago antropizatu, zentzu horretan. Antropizatu diozunean, gizakiaren eraginez ari zara. Gizakiak antropizatze du lurralde bat, eta oso azkar. Eta, bueno, kasu batzutan ezinbestekoa da. Ez, gure ritmo globalizatu honetan aurrea segitzeko ez dago beste irtenbiderik kasu batzutan. Baina saiatu behar da balantza hortan jokatzen. Baditugu eremu batzuk batezek Gipuzkoako kasuan, nola bizigean baiara estuetan, oso densifikatuetan, diana beteta dago, eraikinez, baditugu eremu batzuk, oraindikan gure birikatxo batzuk izango balia bezala. Naturparkez aratago, bai, bez neurrik ez daukaten eremuiek. Orduan, horren lana alde batetik da kontzientziazioa guztiz, bai, gure esku dago, hortako hezkuntza, hortako divulgazio lanak ezinbesteko dira, baina baita ere azkenen administrazioak dira, azkenen daukatenak botere hori gauzak aldatzeko eta pixkat olako kontuak gehiago modu hobego baten tratatzeko. Aipatu duzu Gipuzkoa, aipa genezake Araban oso bestelako paisaia, zer esanik ez dakit, esaterako Baxen Aparrora bagoaz, Oian ingurura, edo Bizkaiko kostara, edo egunen batean heldu barko diogu Euskal Herriko paisaiariz, oso paisaia anitza da, uste dut hor dagoela, Euskal Herriaren edertasunaren eta zati bat, ez? Nik uste politia izango zela bidaitxo bat ita, ez da Euskal Herriko puntu desberdinetan. Gipuzkoa Bizkaian daukagunakin guztiz desberdina da. Nafarroak oso anitza da, iparraldetik egualdera denetik daukagu. Orduan, interesgarria izango zen hori heltzea. Andoni Mateos laiztera agurtuko dugu, baina uste dut bi ideia behintzat borobildu behar ditugula, ez? Ze ipini balioan, paisaian eta ondarea, ez? Zer da ondarea paisaian? Uste dut hori argituta gaurkoa borobiltzeko moduan zarela. Bai, lotuta, azkenen esan dugu, paisaiak elementu kultural oso garrantzitsua daukala, kulturakin lotze dugu ondarea. Ondarea guk sortze dugu, bai, ondare deitze diogu balio jakin badaukalako, eta ez nago balio errepikatzen detenen ez deten esan nahi balio perfektu, ederra, gauzik garrantzitsuna. Ez, gauza simple batek ere bere balioa dauka, bere ondare balioa dauka. Ondarea urtetik urtea degradatzen nahi, desagertzen nahi da ondarea. Donostiko kasua, Donostin botatzen nahi dian eraikin guztikin, eraikin klasiko guztiekin. Zoritxarrez jakin dugu beste hotel baten eraikuntzaren berri izan dugu, Bias Artes eraikin. Oso boganda on kontua da, eta hiri paisaiak existitzen dira. Geozta hiri homogeneo gau ditugu.
moitzega hiri batetik bestea eta eraikin berdinak gaude. Orduan, heterogenotasun hori galtzen egia eta heterogeno izan behar du paisaiak. Anitza bere balioa aniztasun hortan daulako. Gizartean bezala, ezta? Geoz eta anitzagoa, kultura anitzagoak balio gehiago dauka gure izaerak eta gure bizitzak. Hortaz, ondarea oso garrantzitsua da eta ondare kutsua eman behar zaio paisaiai babesteko. Batez babes neurri horiek aplikatzeko. Ze alderdi naturalek badaukateia beren babes neurri jakinak, bai? Balio naturalistiko aldetik, fauna, flora eta bar. Orduan ondare aldetikan peidatu hartzaio paisaiai batez, nere ustez. Nikola ikusten dut. Andoni Mateos Cabero, plazer bat izan da, hasi gara asko ikasten zurekin, baina oraindik asko ikasi beharko dugu. Mendik biazetarrekar ikusiko dugu berriro, eta orduan kontatuko diguzu, nondik nora ibiliko garen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Keep calm and bigarren kafea. Urnasi hauetan eta orain ez da ikusten ondoan kekin ez dut ikutzen ezer eta zertan datzan nahi nuke ulertu orain honela dena ekin zai iuna. Osteguna da eta gu plan mordoarekin gatozkizue, baina, gehiagotan ere entzunarazi dizuegun abiren epe berriondatik eta kantutzarra hauetatik ere, genuen zer kontatua, ze bihar hariko dira Kutxa Kultur Klub horretan, Tabakaleran, arratsaldeko 9:00, biak ala biak, Jonander Artola eta Jerai Gaskon, eta bigarren hau telefonaren bestaldean dugu, Jerai Gaskon, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon. Ezerren aurretik esan bar diogu entzulari hau, bidai askar eta bizia da, ze Jerai eta Jonander lasai bigarren kafean izango ditugu laister, baina biharko kontzertuari buruz zerbait kontatzen nahi genuen, Jerai, epetzarra, kantu zuzenak, dinbidan jotzen duten horietakoak, eta uste dut hori izango dela, zuen biharko Tabakalerako kontzertu horren oinarria ere, ezta? Bai, eta eskusa bat ere aurkezteko, orain arte egin dugun guztia, lau kantu izan dira atera ditugunak, baina, aurretik handiz ditugun guzti horiek eta pixka bat aurkezteko ere, toki bat, ez dira inoiz egon Tabakaleran, eta, hori, bintzat, toki txukun bat. Toki txukun bat, eta, disko honek izango dituen kontzertu askoetako bat, ze bizitzen ari da eszena eta zuek ari zarete jota fuego batetik bestera eta datorrena, ze badatoz kontzertu gehiagoa, larun batean ariko zarete Lemo Akustik Festen eta hortik aurrera ere data asko datoz, uste dut bazabiltzatela, disko berri honekin eta bira honekin edo kontzertu bekin gozatzen, ezta? Bai, saiatu ginen mintzat maiatza bitartean batzuk lotzen, ekainan, uztaian, abuztuan ere baude kontzertuak, baina, horiek tizkanaka jungo gara ateratzen, baina, momentuz, asteburu ondakoak, Donosti eta Lemoa, de hecho, anikusiko gara, Anikusiko gara, Lemoan mentzat bat, eta ez dakit Donostin ere, akaso abien patxua egin gote dut nik bi egunetan, baina ez daukat arazo gehiagirik hortarako. Aizu, agurtu aurretik, esan da bezala bisi-bisi guaz eta gai pila batekin, bihar Tabakaleran 9:00, Lemoan Akustik Festen, oker espaniz, arratsaldeko, zehaztu jazu ordua? 8:00. Zer esan bar diogu entzuleari, ez ezan zalantzarik egin eta gertuen eta ondoen dagokion kontzertura hurbil dadin abi entzutera? Etortzeko, zer esango diegu. Abi entzunezunak zuzenean, ni bat ez diozet etortzera, gure diskoak zuzen dira nahiko lasaiak edo pixkatola zaiatzen gara soinu hori kontenitzen bezala edo ez izaten hain indartsua, baina zuzenekotan beti guten zaio eskua eta izaten dira zuzeneko oso indartsuak, eta animatzen de jendea
zuzenean ikustera. Eta nahi duen kontzertu etortzeko. Guk ikusi ditugu eta ez du gezurrik esaten, energia asko dago, abiren zuzeneko horietan. Jerai Gaskon, asteburontzer ikusiko dugu elkar, kakapila kontzertu horietan, eta esandakoa jarriko dugu itzordua, bigarren kafe hori hartu, eta hemen traste guztiekin salata pixket ateratzeko. Oso, mi esker. Eskerrik asko, Jerai Gaskon agurtu dugu, eta bagoaz Juan Mari Beltran agurtzera segituan, ze bi sarrera dozkagu zuen artean zozkatzeko, eta hortarako gure Instagram kontuan sartu eta bertan storytxoan jarri behar duzue sarrerak, eta horrekin guk esango dizuegu norden sarrera hoien irabazlea, baina zer esango dizuegu, Juan Mari Beltranekin hitz egiteko gogoare genuela. Lan berriarekin dator Juan Mari Beltran, musika instrumentuen inguruko egitasmo berri batekin, hain zuzen ere, liburu batek, edo liburuz, eta zedez osatutako soinutresnak Euskal Herri musikan enziklopediarekin. Aspaldi begiztaturik. Euskal musika tresnen inguruan duen ezagutza guztiari zabalkundea emango dio, beraz, musikariak enziklopedia honen bitartez izan ere, gure herri ondarean erabili izan diren hots soinutresnen bilduma zabala osatzeko helburuarekin, urtero ale bat argitaratuko du, datozen 4 edo 5 urteetan musika tresna talde ezberdinen inguruko nondik norakoak xehetasunez azalduz. Ez du lan makala onartu Juan Mari Beltran, arratsalde honetan ongitorri bigarren kafera. Eskerrik asko, arratsaldean bai. 4-5 urtetan banatutako lana urtero ale bat, datorrenari lehenengo ni helduko digu geroago, baina orokorrean proiektu hartuta ere, esan da bezala ez duzu lan makala onartu. Bai, baina azteko, esan behar dugu, historia hau, ondo kontatzeko eta alde batetik soinuenea daukagu, bai, Oiartzungo herri musika zentro edo museoa, eta soinuenearen egitasmo bat, aurkeztutako egitasmo bat da, hau, falta zela ikusirik, soinueneak pensatu zuen orain arte egin denak hor dago, eta beharrezkoa zela, alako lan bat jendearen eskuragarri edo jartzea, eta bereziki hezkuntza musikalean eta dabilen jendeari, ez? Hau da, irakasleak bai musika eskoletan edo bai edozein ikastetxean. Orduan, horretarako Juan Mari Beltran bakarrik etzen nahiko. eta lehenengo gauza izan da talde potente bat osatzea hemen, nahi tokatuko zait bai, koordinazioan eta testotan idazten ere, baina testoak idazteko seikote bat beha gutxinez bagia momentu honetan, eta hor gabiltza batek idazten duena gero beste batek errebisatzen dula eta horrela, talde lana da. Orduan, alde batetik soinuenearen egitasmoa, bere gauzen artean hau ere importantea dela eta herri musikaren sustapeneako edo ez, eta bereziki gurea, bai? Eta gero bestalde batetik lana, hau 5 liburukietan edo 5 tomotan argitaratzekotan, eta tomo edo liburuki bakoitzean horre egongo da CD bat, horren beste hots eredugarriak izango direnak, ez? Eta lehenengo liburukia kalean da, noski, eta hori da aurkeztuko deguna, eta lehenengo liburukian daukagu alde batetik proiektuaren aurkezpen orokorra, nola dago antolatua, nola sortzen dan, zer dien nolako aurrekariak izan dituen proiektu honek, eta gero beste alde batetik soinutresnak ondo banatzeko eta orekatua izan dadin eta pentsatu genuen nola eta airefonoetan, aizezkoetan horren beste diren eta horren beste informazio eta presentzia nolakoa den eta kontuan hartuta, pentsatu genuen hori bi liburukietan argitaratu barriko genuela, hau da, lehenengoa da, aurkezpen orokorra
gehi aerofonoak bat, lehenengoa, eta flautak sartu gehiago, eta bigarrena, ja orain, aurreatu xamara daukaguna, aurte argitaratu behar duguna, o kaleratu beharko duguna urte bukaerarako, aerofonoak bi, nun sartu gehiago, alboka motako guztiak, dultzina motako guztiak, sirolarruak, akordioian tipotakoak, trompetak, eta aerofono libreak, eta hori bigarren liburukien. Baina, bueno, orain honekin aigea. Eta, gero bestalde batetik da ja, larun batean, 14an, Vitorio Eugenia aurkeztu behar dugu, ez CDA hor dago, hor CDan eredu oso importante sartu ditugu, bai txistulariak, bai xirulariak, bai okarina joleak, bai landalanean jasotako txilibitu joleak, eta hori dena hor dago. Baina guk, soinuenak pensatu du, guazen honi beste forma bat ematea, zuzeneko bat. Eta zuzeneko hortan, hor daukagu, errege belda entzun dugu oain hasieran, organo portatiboa, eramangarri jotzen, hori ere berreskuratu dugu, gure ikonografia zarretatik ez, horrin besteko presentzia duen tresna hori, eta gero, alde batetik errege beldak bere organo portatiboarekin, aparte bere akordiarekin jantziko dula gure guztia, eta Anderbarren etxea perkusioan, txalapartak, eta baita ere aizezko soinutresna batzu jotzen, flautak eta xirolarrua, eta gero Aitor Gabilondo, bera kantari, eta nola ez bere gitarrarekin ere launduko digula, eta nahi tokatuko zait, bai txistuak eta xirulak, eta txikiratak, tambolinak eta okarinak, eta karo, hau da, liburuan datorren okarina jolea, Lizarrako jole veterano hori ez da gurekin hori nik hartuko ez bere tokila, ez, ordezkapena edo, eta pentsatzen dut hemenaldian ere jendea aukera izango dula, alako paseo bat egiteko hotxez, ez, hasi, konzertu hasiko da, tituloa ematen dion kantutxo horrekin, ez, txulubite, malabite, trompeta, Frantzin sartu Espainien atera, txulubite, bidibile, trompeta, zerdi, hori kantatzen zen, orain garai honetan, ez, txulubitak lizarmakilekin eta iteko, azala osoa, atea izateko, kolpe batzuk emanez kantatzen zen. Eta hola hasiko gera, eta hor joango gera, sartuko gera, isturitzen, orain dela 25.000 urte jotzen zen, putrearen ego ezurrarekin egiten zien flauta haien kopia batekin, hor gure egingo dugu. Bai, hoxe gerara, eta batek esango zuen bezala, que adelantos, begira, nik esan eta horrentzun. Gero horri biliko gera, txilibituak. Txilibituak izan dira Euskal Herri musikan, sasi soinutresna, baina hain presente izan da sukaldetan, tabernetan, kaleetan, plazetan, hori ere entzungo dugu, xirula nola ez, txuntxunarekin, eta ez txuntxunarekin bakarrik. Beti saiatuko gera, gure flauta hauek taldean ezagutu izan direnean, taldekatu zemango dugu. Hau da, xirula eta txuntxuna, egoain digan ere, gure ondoko beharnesek eta xirula eta txuntxunarekin batera talde osatuz, eta gure dokumentazio zarrean ere horrela gertzen da, ez? Bizkaialdean, flautia, zehartako kainalezko flauta hori, bertako repertorioarekin, emango dugu, eta organo eramangarria, nola agertzen da taldekatu ikonografian, zarrabetearekin batera emango dugu, eta hola txutxutzea, jungo gena, eta bukatzeko potenteo presentena horre hartuko dugu txistu bat, eta ibiliko gera bastandik Bizkaialdera hola paseoan, eta gero musika zarretatik baina 18. mendeko musika, eta gero musika berria, eta nik uste dut jendeari gustatuko zaio. Zederra, izu, Juan Mari, musikari izateaz gain, ikertzaile, divulgatzaile, gauza asko ere bazara, esan dezakegu larun batean, arratsaldeko 7:00 Victoria Eugenia Antzokiko Klub Aretoan izango den kontzertu hau, kontzertu pedagogikoari izango dela, emanaldi musiko pedagogikoa, hor bidean nunbait, proposatu diguzun bidai horrekin?
Ba, titulazio horiek, claro, hori norberak egin behar du. Nik uste, emanaldi guztiak izan beharko luketela, olako pedagogi puntu hori izan behar zutela, ez? Egia da, kaso honetan behar bada karga gehiago izango du, alde horretatik, o alderdi horretatik, ze eta, claro, jendeak ez du ezagutzen hor ikusi eta entzungo duen zenbait egoain bat soinu tresnak, ez? Orduan bai, noski, nik uste talde horretatik izango dula, baina ez da helburu nagusia pedagogiko izatea, helburu nagusia izango da, emozionatu egiten balin bada publikoa, guk emozionatzen dian bezala gure ensaioetan, hori izango litzake helburu nagusia. Bueno, borobilduko dugu, aipatuko dugu, Juan Mari Beltranek, aipatu dituen instrumentu asko izango dituela, txistuak, xirula, juntxuna, danbolina eta bestelakoak, errege belda ere izango dela arekin, Ander Barrenetxea eta Aitor Gabilondo eta instrumentu mordoarekin asko izango dira eta hortxe biliko dira, soinu tresnak Euskal Herri Musikan liburu CD horren, lehenengo ale hau, nolabait aurkezten, baina esan diguzun bezala Juan Mari, benetan interes etnografikoago hori baduenak, badu liburua, badu CD hori horren lekuko diren audioiek entzuteko, eta aldiz larun batean biziko duguna, bidei musikal batetik gertu egongo dela, eta ez dela CD hortara, diska hortara, erabate lotuta egongo, ez da? Hola, bai, gainera nola egin, nik ezin dut ordezkatu Maurizio Lizalde, Alejandro Aldekoa, Donostiko udal txistu taldea, eta, zeretan eredu horiek daude, bai? Eta gurean, gu, laukoteok egingo dugu gure versioa. Ondo da, Juan Mari Beltran, larun batean arratsaldeko 7:00 izango den kontzertu hartarako gonbitea guk luzatuko digu gure entzulei, Donostia Kulturako webgunean sarrerak eskuragarri dituzue, eta hartuko dugu, tartetxo lasaiago bat ere, entziklopedia hori, liburu hori, proiektu handi xamar hori, eta ipatu dugun soinuene ere, lasaiago aztertzeko, dagokionean, bien bitartean, kakapila larun batean, eta gozatu. Eskerrik asko. Besarka handi bat, zein du? Aio. Bagoaz aurrera. 5:02 minutu naiz irratian, bigarren kafean zarete. Osteguna da dagoeneko eta astea irentsi dugu, ia konturatu gabe, Oiana Maritoren atetik sartzen ikusten dugunan ostegunetan pentsatzen dugu Goiurita biok, jazta, azken txampa, badator. Eta gero pentsatzen dugu, ze estresa, gauzasko egiteko. Ez, pentsatzen dugu badator, eta gero pentsatzen dugu, badoa. Ze Oianak beti korrika alde egiten du. Beti ere? Beti, eta ez ditu sekula kroketak janai gurekin. Oi, gezurra da! Nien horrekin ados, beti ez. Azken aldian, tarteka geratzen da gurekin. Batzutan guizaten gara berari hola iskin egiten diogunak, Hoi ere egia da? Bai. Kontua da Oiana ikusi eta aste burua badatorrela sentitzen dugula, ze osteguna da, eta ostegunak badu dagoeneko asteburuarekin lotzeko gaitasun hori, baina gero estresa sartzen zaigu, Oiana hasten zaigu kontatzen arte eszenikoen agendan zenbat gauza dauden egiteko ostiraletik igandera, eta asteburuak ez du guztirako ematen. Baina errepaso egin barko dio gozta, Oiana. Bai, baina nik uste hauetako batzu dagoeneko ikusiak ere badituzuen. Bai. Lasai hartu. Venga, basiko gara, ostiraletik Basauriko Sozial Antzokian Alderrai izango baita, bihar arratsaldeko 8:00, eta bertan lehenengo plana. Hoixe, zuzendaria lan honen zuzendari eta idazlea Patxo Telleria da, eta aktore lanetan berriz Mikel Martínez eta Sandra Fernández Agirre egongo dira. Alderrai pertsonaia berezia omen da, pertsonaien ehiztaria gainera, eta pertsonaia ezberdinen bizitzak kontatzen ditu. Ipuin kontalari bezala ere har dezakegu. Beste lan bat, atzerrian Lurra Garratz, Ziburun egongo dira, aspaldi ezkenituen Lipus eta ikusten, lan honekin behintzat, eta ordua ez du topatu ze ordutan den, baina Ziburun iparraldean hortxe izango duzu ikusgai, atzerrian Lurra Garratz. Aldarri bat bertsoz, Bilabonako Gure Antzokian, atxaldeko 7:30.
Urrengo ikuskizunari buruz orain arte ez dugu aipatu, maitasuna baino handiagoa den sentimendu bakarra, Bilboko La Terminalen ikusgai egongo dena ostiralean 7:30. Gogorrau. Bai, historiak nahiko gogorra ematen du. Semea baitu zioten emakume baten bizitza kontatuko du, nola sentitu den arrezkero, zer egin duen bilaketa horretan, beraz segurazki sentimendu sakon eta gogorrak ikusiko dira. Arima, Amaia Elizarenen dantza ikuskizun hau, Gasteizen ikusgai ostiralean Felix Petit antzokian 7:30 eta larun batean berrizen 7:00. Ikuskizun orain arte berri hau ere, Surrealismo. Elorrioko Arriola antzokian 8:00 ikusgai egongo den dantza ikuskizuna da, eta 30ko hamarkadan kokatzen dena, artista surrealisten garai horretan. Eta artista surrealista hauen hizkuntza, beraiek plastikoan edo zuten hizkuntza hori gurera ekarriko dute eta pixka bat zirko eta dantza mugimenduarekin. Circle of Trustek sortu duen koreografia egingo dutelako. Ur bizitan, Atik konpainiarena Zaldibiko Resti pilotalekoan gaueko 10:00 izango dugu. Eta Arima Zimeldua, Bilboko La Terminalen hau ere 7:00 eta bi arimek bizitzan egin duten ibilbidea erakutsiko digute, baina loreak izango balira bezala, nola zimeltzen diren edota nola pizten diren, udaberri horretan. Dantzariak Izaro Urrestarazu eta Maider Mulone. Eta azken proposamena biharko Love Ladies on Fight, Gernikako Lumo Liceo antzokian 7:00 dantzarien rineko borroka edo dantzaldi hori. Ez da nahiko izango bat, zelarun baterako ere baditugu beste inbate proposamen. Lehenengoak guazen 8.0, Altsasuko Iortia kulturgunean 5:00 eta 7:30. Akaso sarrerak oraindi badaude, beti esaten dugu amaitu egiten direla eta. Dagoeneko 8.0, Bai, esan ziuden, zenbat urte ez da? Badiru edizioak pasatzen direla urteak baina azkarrago, eta batean konturatzen zaren erako, zenbat. Bai. Urteak ere azkar pasatzea, Bai, batzuk urteak bete berri zatoztion eta... Dai. Beste proposamen bat, Bidaide. Bergarako seminarixoan, atxaldeko 8:00 Idoia bera bitarte eta Iraia Elias hemen izan genituen lan honi buruz hizketan eta Bergaran izango dira larun batean. Arriminak Uztaritzen arratsaldeko 6:00. Oiana Sorginen bidea. Donostiako Antzokizarrean egongo dira larun bat eta igandean atxaldeko 7:30 aipatu genuen, Joana Olasagasti, Barbara Ribas, eta ziuraski testu eta mugimendua elkartuko dituen lana izango da. Amaraun, bertsoa, dantza eta amatasuna, Zizurkilgo Josi Arregi plazan gaueko 10:00. Tombola ikuskizun hau ere dantza ikuskizun bada, Getxoko Utopian 8:00. Batu, Laboko Nodek antolatu duena, hau Donostiako Kutxakultur plazan izango da eguerdiko 12:00, batzuetan hor egiten dira dantza ikuskizunak eta Labok asko antolatzen ditu, beraz, hortxe eguerdirako ere proposamen ezberdina. Eta Txillida eta Oteiza dantzan, Santelmon erakusketa dago, Txillida eta Oteizaren ingurukoa, eta asteburu honetan eta udantzear ekitaldi ezberdinak egongo dira, bisita gidatu eta musika eta dantza zenbaitetan uztartzen dituztenak, eta beste batzuetan beste ekitaldi mota batzuekin. Eta beraz, asteburu honetan larun batean 8:30 eta 9:30 Kukaik sortutako ikuskizun hau, Santelmon bertan. Y frío, que son todas esas sombras. Eta larun bata irentxiko dugu dagoeneko, baina igandeari ere etekin atera behar, zuku atera behar, eta proposamen gutxi batzuk ere bildu ditu janak, tartean Eresia Lurra Arin Bekizu ama. Oihartzunen izango da. Oihartzunen izango da, ordua ere ez du topatzen, zenbaitetan zezaia den alakoak aurkitzea, baina lan poetiko, nire ustez poetiko ederronekin gozatzeko aukera, bertan, Oihartzunen. Zu badakizu zein den desberdintasuna ordua topatzeko arazoak dituzun eta ez dituzunen artean? Ui? Diru publikoz programatzen denean, sustapenak 5. Diru pribatuz sustatzen denean, hor programatzailea edo artista bera, kezkatzen da informazio hori egon dadin. Udalbiltzak antolatutakoa da. Enekien, baina... Bete-betean. Baina bai, zoritxarrez horrela da. Bai.
Martin Zalakainen lehenengoa ez dakit nor kantolatu duen, baina igandea, larun batean uste dut getxon izango direla, eta igandean berriz, Amorebi eta Etxanoko zelai eta frontoian 8, hori bai, igandean 8. Eta beste dantza ikuskizuna, Kuo dantzaz. Hemen 3 pieza ezberdin daude, dantzaz konpainiak bere atalean edo aurkezten ditunak, Iruñako baluarten izango da 7. Lehen 2 pieza Gil Harushek sortu ditu, israeldarrak, eta 3. berriz, Hilde Koch, hori alemana izango da bizena. Izango da! Koch. Sukaldari edo sukalde da, ez? Alemanez. Bai? Ez? Ez dakitan. Kasor triple bat. Barkatu, niko juri begiratu nola, dena dakien, pentsatzen hau ere jakingo zuela, baina batzutan zuele gizati arrazara. Nik bizpairu hizkuntza gizkite ez gehiago. Bizpairu? Baina oso ondo. Espainola, euskera, ingelesa, frantzesare moldatzezu, frantzesakin ere moldatzen zea. Piskat. Eta azken proposamentxo bat badaukagu iganderako, beraz? Bai, Koch begiratzen nahi nintzen, baina ez dut topatu. Un segundo para rezar, o permítanme un segundo para vomitar. Izenburu asko gustatu zait. Wow. Bai, Getxoko Utopian 7, antzerkia, dantza eta performantza. Eta protagonistak dira emakume bat, lehoi bat, eta oio bat. Eta danetari pasioa, ironia, drama eta fedearen inguruan fedeak zerrera egiten digun, botakagurea batzuei bestei. Hor nasketa potentea izango da nik uste. Beraz hortxe, beste proposamen hori. Azkena beste. Hasieran txiste bat zirudien. Emakume bat, lehoi bat eta olio bat elkartzen dira, eta... Eta zer gertatzen da, etorri gustera. Hoxe, asteburuko proposamenak. Oso ondo, Sukaldaria da, bai, anekinik bat. Hala ere beste proposamen bat guk ere badaukagu, astebururako, ez da? Asteburu honetako? Edo hurrengo astebururako da? Gure zozketa? Ez dakit, gure zozketa, bai. Baina asteburu honetan da, edo hurrengo asteburuan da? Goi Juri, kaixo, saioa hasieran aipatu dugu. Bai, baina aztu zait. Larun bat ontan? Egia da, larun bat ontan da, ez da? Bai. Victoria Eugenia Klubean. Bai. 7:00 Bai. Oso ondo. Baina, uste dut, Juan Mari Beltranen kontzertu hau ez dela arte eszenikoen tartean sartzen, ez da? Ez, baina aipatu dut, daudela hemen hoienak aipatutakoen artean, plan asko egiteko, eta beste plan hori ere gehitu beharko zaio asteburuari. Bai, eta... Gure entzuletako bik behintzat, bai, sarrera irabazten dutenek behintzat, gehitu beharko diete. Oiek ala beharrez. Eta bagoaz aurrera, eta Oiana Maritorenak gure urrengo gonbidatua aurkeztu behar digu segituan. Azken aldean asko dabil hemen bigarren kajaren laborategien, ez da zer dabilen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. ¿Cómo quieres ser mi amiga? Si por ti daría la vida. Si confundo tu sonrisa por Camelo si me miras. Razón y piel. Difícil mezclar. Joli Pascualen Argüelles. Iruñea. Abeslari, aktore eta sortzailea. Txikitatik izan du musika aldamenean. Zehazki, gitarra bat oparitu ziotenetik. Horrela, 1987an Nafarroako kantautoreen txapelketa irabazi zuen, eta musika hurbil ibili zen urteetan. Gerora, berarengandik pixka bat aldendu bazen ere. Si confundo tus caricias. Magisteritza musikala eta pedagogia ikasi zituen, eta ondoren, Nafarroako antzerki eskolan antzerki ikasketak burutu. Gainera, bere formakuntza antzerki eta kantu ikastaro ezberdinekin osatu du.
Telebistan lan ezberdinetan ikusi ahal izan dugu. Hala nola, Goen kale eta Goatzen telesailean, edota Sabino Aranari buruzko Xabin TV Moviean. Zineman ere, Dragoi Iztaria bezalako filmetan parte hartu du. Urtetan, Katxiporretarekin lan ezberdinetan aktore eta abeslari ibili izan da. Hots, Pupu eta Lore, edota Zazpiko Loroa ikuskizunetan. Horrez gain, pelikula ezberdinetan bikoizketa egin du eta baita abeslari aritu ere. Rio, Maia Erlea, Pluk, Pan eta Pon adibidez. Tú lo sabes. Beste hainbat kiderekin batera, The Mode Quartet taldearen sortzailetako bat da, eta baita bertako ekoizpen zuzendaria ere. 2010ean sortu zuten euren lehen lana, eta arrezkero lan ezberdinak sortu dituzte, euren estilo propioarekin. Kutsidazu bidea Isabel musikala, Todos los musicales Okasi, Epa, The Mode Quartet, eta ekitaldi askotan ere parte hartzen dute. Umorea, kapela, eta ahots bereziak nahasten dituzte. Que el agua corra. Hala ere ez da antzerki munduan egin duen lan bakarra. Loraldia eta Tantxakarekin batera, Iparragirre, Bihotzeko Josemari lanaren sortzaile ere bada eta. Bertan, aktore aritzeaz gain, zuzendari musikala ere izan zen. Un mensaje hoy entre líneas. Gaur bere ahots eta konpainia izango ditugu gure laborategian. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Joli Pascualen Argüelles. Kaixo guztioi. Arratsalde ondo, ongi etorri. Hain polita izan da, zeidenekien sartzela ez. Bai. Eskerrik asko. Ja, sartzeko ordua zen, hemendik aurrera guk gutxiago hitz egingo dugu eta zu gehiago. Hori da. Vale, ez hain zuek bezain ongi, baina oso polita egiten duzu euskara. Hori, ez da baidatzeko dago, baina tira. Nik lehenengo galdera egiten dut tarte honetan. Kafe hutsa izena du, arte eszenikoen protagonista zareten hoiekin egiten dugun tarte hau, bigarren kafea izena du saionek, eta guk galdetzen dizuegu, kasu batzuetan gaur bezalaxe, erantzuna badakidan galdera bat. Eta da, ea kafezaleak zareten. Baina dagoeneko kafesnea jarri diogu, Joli Pascualenari, beraz. Bai, gainera bigarrena. Perfecto. Estadistiketan dagoeneko uste dut galdetzari utziko diogula, zea zerretu egiten dira oian eta goiuri. Hemendik aurrera ez dugula galdetuko gehiago. Tira bat ere kafezaleak eta hasiera batean bazirudin oreka bat zegoela arte eszenikotako jendearen artean. Bai. Bazirudin ez, bazegoen. Egontzan, bai, noski. Baina, bakizu gertatzen dan, muestra estadistikoa zabaltzen den enean, egiatik gertuago goten garela. Eta gero eta jende gehiago etorri zareten, kafezale gehiago zarete, gara. Ginen izango gara. Baina orain galdera serioak, oian Amaritorenaren eskutik. Bueno, Joli, niri gustatuko litzake pixkat zure hasierak kontatzea. Nik aipatu dut, gitarra bat oparitu zutenean, zerbait aldatu zela hor, nolako harremana izan duzu, noiz hasi zinen zu musikarekin, ondoren aktore edo antzerkiarekin? Antzerkia askoz beranduago etorri zen, baina bai kantautore moduan edo gitarran ikuste dut 11 urtekin hasi nintzela, klaseak jasotzen, 2 urtez, eta ja honekin, akordekin, horrekin moldatzen nintzen, abestiak sortzeko. Eta sortu izan nuen, gaztetxe batean, konjunto zen ekintza bat bazegoen, eta hor aukera bagenuen talde bat sortzeko eta hango instrumentoak hartu eta horrekin zehozer egin. Ordun gure lagunen artean, 5 neska ginen eta sortu genuen Las de Nada. Azteneko taldea eta hasiera batean gitarra, 3 gitarra elektrikoak, bajua eta bateria jolea. Eta hor hasi ginen, ni bakarrik gitarra jotzen hasi nintzen. Baina gero abestiak nola nik sortu nituen eta ahotsa ere gustatu zitzaien eta orduan hasi nintzen abeslari moduan.
Eta han hasi nintzen, hasi alotonto, baina super gustora, eta igandetan, egoitzeko 10:00 hanginen gu, ze inorketzuen ordutegi hori, guk aprobetsatu genuen, igual 4 orduz entsaioan. Eta bestiarekin lehen kontaktua horri izan zenuen, edo aurretik kantuko saioak edo eskola jasoak zenituen? Ez, eskola, ez, kantu, ez, gainera amak, nire anaia arrebak sartu zituen kontserbatorioan, baina biak utzi zuten, orduan niri zuzenean ez. Ez da saiatu ere. Ez da saiatu, eta, gitarrarekin hasi nintzen, baina, ikusi zuten, gustatzen saio eta listo, ez? Baina egia da, txikitatik lengusinekin eta lengusekin uste dut Gabonetan prestatzen genula antzerki eta musika saioz berdinak. Eta sarrera kobratzen genuen. Bai, Urteko esfuertzua, hombre. Hori da, saritu egin barrenola, bai. Beraz, kulturren munduko enpresari zena ere bazetorkion gaztetatik. Bai. Hortxe zegoen. Eta esan duzu antzerkia egiten zenutela, eta aipatu duzulen antzerkira beranduxiago iritsi zinela. Nola iritsi zinen? Talde batzuk sortu nituen, sortu edo genituen, ez? Bai. Eta ja, 29 urterekin, casting bat, Golden Apple Quartet, eta nola zen beste... Txoritxo bat dauka alboan. Baina zio ulertu txoritxoa. A ver, sekretua. Ostras, Campingas, astutan eukan Campingas eta, barkatu, Campingas eta Golden Apple Quartekin, bi hoiek casting bat prestatu zuten aurrentzako musikal bat sortzeko. Eta 4 Euskadin eta Nafarroan, egon ziren bilatzen, behar zuten neska bat eta 3 mutilak. Eta niri betidanik musikala gustatu zitzaizkidan, eta esan zidan lagun batek, eta apuntatu, prestatu, bai, abestiak, bai, baina, esketxak ez monologo bat prestatu behar dut, eta enik inoiz ez du olakorik egin, baina, venga, baietz, bai, egingo dut, eta buru gogor jarri nintzen, hor monologoa ikasten depeapa, eta ja egin nuen, eta hartu ninduten. Eta begira, eta hor bai hasi zen, antzerki munduarekin harremana, eta harreman hortatik egia da, bizitza aldatu zitzaidan. Momentu horretan, ze utzi nuen nire ikasketak alde batera, eta honetara, burubelarri, venga, antzerki munduan sartzeko. Antzerki edo antzerki musikaletan. Aipatu dituzu bakarrizketak, gaur lan ezberdinei buruz galdetuko dizut, bakarrizketak eta nik ikusi zintudan duela, uste du pandemia aurretik izan zela, Iparragirreren lanean, hor bakarrizketak ziren, ez? Gutun ezberdinak irakurtzen zenituzten, historiak kontatzen zuen Iparragirreren bizitzan garrantzitsuak edo, izan ziren 3 emakume zineten, eta emakume hoien eta Iparragiren artean egondako gutunak irakurtzen zenituzten. Hor, aktore lana, izugarria, gehi, abestiena. Konta iguzu pixka bat nola izan zen prozesu hori? Fernando Bernuesek zuzendu zuen, eta Iker eta biok, Iker da Demodeko arteko kide bat, bion artean, Iparragirreren kantak moldatu genituen, ze Fernandok nahi zuen nolabait modernizatu edo abestiak ekartzeko. Eta, hori izan zen gure lehenengo lana, eta bion artean, gitarra batekin, ze Angel Unzu etorri behartzen, orduan gitarra eta hotxekin, zeo zer sortzeko, eta Ane Gabarain, Ainara Ortega, eta Irurentzat, abestiak. Orduan, segun norentzat zen, tonua eta hori, eta estiloa, orduan estilo ezberdinetako kantak atera genituen, eta proposamena ere aktore eta abeslari moduan parte hartzekoa zen. Orduan,
hasiera batean kostatu zitzadan, ze monologoak oso luzeak ziren eta inoiz ez nuen horlakorik egin, eta, bueno, erronka potentea zen, baina oso lan polita, gainera oso ongi lagunduta, Ane Gabarain eta Ainara Ortegarekin, bueno, eta Angel Unzu, maestro. Eta orduan oso gustora sentitu nintzen, nervioak, inoiz baino nervio handiak. Bai, ze, karo, monologak oraindik kostatzen, bueno, esaten duk, como si hubiera hecho más. Baina, ez bakarrik momentu horretan, Iparragirren, baina hiru momentu zire oso luzeak, eta bueno, ondo joan zen. Eta egokitzapen hori hain, ez dakit, Iparragirren abestiak ez denok ezagutzen ditugu, oso barneratuak ditugu, nolakoa da egokitzapen hori egitea? Egia da, esan duzu, estilo oso ezberdinak ditu obrak. Bai. Erraz egintzen uten hori? Edo, bueno, bada zerbait, naturalak. Pentsa, batzuk batzuk natural moduan, gitarra hartu eta berehala estiloa atera zen, baina bestetan, igual abestien artean, igual, ahoia egin dugu. Ez, beste bat da, baina oso antzekoak ziren, orduan, igual estilo berera joaten zitzaigun, eta orduan beste estilo bat probatzeko eta natural moduan geratzeko, hori da oso importantea, zaila egin zitzaigun eta abesti batzuk alde batera utzi genituen horregatik. Orduan, nik uste dut dauzkagunak oso importanteak eta, bueno, entzunda dira, baina batzuk ere kanpora geratu ziren. Horratzetik entzuten zan, ez? Lan honen zatxoren bat. Eta beste lan batera pasako gara. Kutsi da zu bidea, Isabel. Musikala hori ere egia da, badela, eta hemen izan genituenean ez, Maria eta Xanti, aipatu genuen, hain gurea den istorioa, ez? Bai, pelikula liburutik hasita, ez? Antzerkia ere ikusi dugu, baina zuek musikalera ausartu zineten. Nola... Bueno, egia esan, txantxa moduan hasi ginen, horrekin, Angel Alkainekin geratu ginen, bueno, kafetxo bat hartzera, eta, bueno, hitz egiten, musikaletaz hitz egiten ez dakizer, eta, bueno, bera beti ezagutu egin dut, aurpegi ezagutu baino lehen, horregatik ezagutzen nuen, ez? Barnetegian, Euskaldun berria naiz, eta Euskaltegian, ikusi dugu, eta antzerkia eta pelikula eta dena, ez? Orduan, oso lotutan eukan, bere aurpegia horrekin, eta musikaletaz, eta ze egin dezakegu, eta zakizer, eta begira, kutsia zu bidea Isabel musikala, eta horrela izan ja, eta txantxa moduan atera zen, baina gero geratu ginen horrekin, ez da, ze pertsonaia dauden, eta nola egingo genuken, eta zakizer, horrela izan zen, gehiegi pentsatu gabe, egia esan. Oso animatua zara gauzetan sartzeko, ez da uste dut? Bueno, pizka bat eroa gaude, eta gainera pandemia garaian, izan da gure lan potenteena, 8 aktore abeslariekin estenatokian, teknikoki ere komplikatua, musikal bat gehiago eskatzen du, ez? Beste batzuk baino. Eta batez ere soinuaren aldetik, ez? Patxi Barko eta Itziber Garmendiak moldatu zuten antzerkira, gure antzerkira, eta Iker Huitzi, Santi Romano eta Irurok abestiak sortu genituen, baina zerotik. Hori esan behar nizun, kasu honetan ez dago egokitzapeni da, zerotik astean abestiak. Bai. Orduan, Patxik pasatu zitzaizkigun, gutxi gora bera non kokatu abestiak eta zeri buruzkoak izan behar ziren. Orduan, horrekin behin gaia jakinda, ze estilokoa izan daiteken, eta hortik, estiloa hartu, eta gero letrakin, lehenengo letra nik egiten nituen, baina gero esan behar da, Aiora Zulaikarekin, Pirritxekin, elkartu nintzela, gero euskara polit bat emateko, bez? Nire euskara askoz, euskaltegian ikasi dut, eta ez da naturala, eta ez da freskoa, eta ez da kalekoa, orduan, behar genuen euskara hori, eta Aiorarekin oso ondo moldatzen naiz, eta kasu honetan, berarekin izan zen
letren historioa. Eta gainera, Maria, Xanti, Ainoa Hierbe, Ignacio Tolosa, Carlos Engema, gero Xanti Iker eta Irurok gaude. Bueno, oso onak dira guztiak, eta oso gazte gainera. Protagonista, ona gaztea, eske dena daukate. Eta Maxaria. Eta Maxaria, bueno, izan zen hori ikaragarria. Ja urte bat beteko da... Urte bete dagoenek. Bai. Baina guretzat orain daukagu oso gertu, ez? Oso importantea izan da guretzat. Eta aukera izan duzuen lan hau behar bezala mugitzeko emanaldiak izateko, egia da esan duzula pandemia garaia, 8 aktore zarete, ziur aski ekoizpena ere, ez da inerraza izango mugitzea, baina izan duzue aukera? Bai, baina, 30 bat egin dugu, eta oso ondo dago, euskaraz bakarri da, eta... eta egia da, 8 aktore eta bezlariekin, eta teknikoekin, eta hori, ez da garestia, musikal bat izateko, baina beste batzuk, baina garestiagoak, orduan, herri handietan, egon behar zara, orduan, 30 bat horrela ikusita, ondo dago. Baina, pena da, hain esfuertza handia egin dugunez, eta, oso polita dago, eta divertigarria, eta nik uste dut, bakoitzak bere lanarekin horrela esango du, ez? Baina, jende guztiak ikusi beharko duela, ez? Eta, baina oraindik zabiltzate, ez da, plazetan, eta badituzu gaina hortxe, begira mentxe dator, etxeko lan gehiago. Agenda, eta gero, asteburu honetarako beste bat, proposatuko dizuet. Bai, jakina, danak izituta aurkitzen. Baina kutxia subidea Isabel, adibidez, ekainak 3 Andoainen egonen gara. Basteron, imaginatzen dut, ez? Bai, hoi da, abuztuan Donostin. Noiz? Bota bera? Genian, 30 eta 31. Ai, behan du xamar, Biego. Bueno, estetan. 30, festa pasata. Bai, festa pasata. Baina, Juan, 30 eta 31. Baina beto, festak pasata. Bai, karo, porrak hortxe ditut nik, kasuan. Vale. Baina bota gehiago gehiago. Vale, a ber, utzi dut, Tolosa abenduaren, begira, etorriko gara, abenduaren 24an. 23. Falta zaizkit batzu. Tolosara zatoztela imaginatzen dut Patxita biok etorriko zatela kafe hartzea gure laborategira, tartetxo baten, besterik ez daia falta, 23 ostirala da, abenduaren 23. Bida ze ondo. Bai. Niri oso ondo datorkitori. Eta, falta zaizkit batzu hemen daukat agenda, baina ja modernizatu egin naiz, eta batzu ja baditut hemen. Orduan, hasi naiz pasatzen agendara, eta utzi ditut batzuk. Baina gehiago badira, demode.eus web horrian ikusteko moduko guztiak. Ze daude hor guztiak, bai demodeko artekoak, itxatxitakoak ere bai, eta asteburu honetarako, igandean, Bidania Goiatzen, egonen gara frontoian arratsaldeko 6etan. Demode kuartet akapela. Oso ondo, aipatu guzu pixkat hori, demode kuartet. Zelan egiten duzu? Helen aipatu duzu, galdetu dizudanean kutsi da zuri buruz nola sortu zenuten zuek 3, ez? Musika. Kasu honetan, demoderekin ere hola sortzen duzue, hor ideia badago, kasu honetan esan duzu kutsi dazun, Patxik eman zizuela, ez? Igual ideiatxo bat. Nola sortzen duzue demoden? Lehenengo ikuskizun musikala egia da, ja besti batzuk bagenituela, orduan Patxik gero bere lana zailago izan zen. Ez zegoen arko dramatikorik, eta ez zegoen, orduan hildo bat bezalakoa izan zen, ez? Abesti batetik bestera pasatzeko, esketz batzuk eta oso divertigarriak. Eta ingelesez, euskeraz eta gaztelaniaz egiten genuen. Baina bigarrenean ja EPA ikuskizuna historia bat kontatzen, historia ez, pedrada, harrikada. Historia asko, baina ari narratibo batekin. Bai, bilbotarrak ematen gara eta Euskal Herrigitik atera direla, munduko estilo musikal guztiak hemendik atera direla frogatzen dugu. Eta orduan...
Gu gara, oinarria, guztiaren oinarria. Hori da. Hori da. Ez dakiten ondik atera garen, ez? Hori da. Ba, igual ez da. Dena gugandik atera direla. Genesian gaudela. Eta hori probatzen dugu epa ikuskizunean. Adibidez, maitia galde egin zautan abestia, Afrikar musikara eramaten dugu. Loa, Bollywood. Horrela, euskal kanta askorekin, moldatu ditugu, Loa, Bollywood. Bai. Zer da hori? Bai, edo behin batian Loiolan, disko Bai, begira, 2014an hasi ginen lan honekin, eta oraindik epa egiten dugu. Bai, askotan eskatzen digute. Gero, epa hortatik, pasatu, musikalekin ere sortu ginen, eta musikal guztiak iaia ikuskizuna egin genuen, eta horretarako ere patxiren aurre ikasketa bat egon zen, eta zen musikalak, aintzineko musikalak eta modernoenak nahaztu genituen, eta akapela bakarrik atena nahi genuen, pantalla ere hor genuen, eta pantailan ere gu agertzen ginen. Bai. Egin nahi genuena zen musikal handi bat bezalakoa izango balitz bezala, baina laurekin, bakarrik, gu laurekin. Orduan, oso lan polita eta horrekin Madrilera joan ginen al Bankia, al Gran Príncipe Pío, Bankia. Ez dakit oso itzen luzea dauka. Hango antzoki batera. Hori da. Eta La Habanara ere, hemos pasado el charco. Eta La Habanan ere, euskeraz egon ginen abesten La Fábrica de Arte Cubano hor La Habanan, eta bideo bat nik horrek audio formatuan, baina bideo bat atera duen grisen akotxean zinduaztenean, hangoa da, ezta? Bai, eta Euskal Telebistak bota zuen, de Mode Quartet Kuban, eta orain dago ETV nahieran, horri ikusteko, eta epa ikuskizuna han grabatu genuen. Musikalak, eta gero, egia da, aur asko etortzen zirela gu ikustera, eta fans batzuk bagenituen, batez ere Iruñan, eta gure abestiekin, dantza egiten zutela eta sakizer, eta pentsatu genuen, haientzat, ikuskizun bat sortzea. Epa txiki. Orduan, epatik datorrena, baina dantzagarria, base musikalekin, eta, poco más alokau, eta haiek ere part ardezatela, orduan, oso lan polita. Orduan, lau lana de Mode Quartekin, laukotearekin. Egia da, gero, Kutxia Zubidea torri zela, Loraldiko eta, Iparragirre, Porrutata, ez porru espatata, aurrentzako beste ipuin musikal bat, ipuina Patxire Barkorena da, gure zuzendarien. Eta... Kurioso da, entzulea, irko pentsatzen, eta Patxi hor, jaja, Patxi dago hemen eserita. Patxi atxaldeon, Atxaldeon. Hor itzalean dago, etorri da bisitan. Baina, gustora zaude Patxi ondo? Oso ondo. Marabi. Horrela behar du, itzalean utziko dugu Patxi. Poderen asombra. Egia da hori, de Mode Quartetik, 2019an pentsatu genuen beste gauzak egin nahi genituela, eta orduan de Mode produkzioak bezala. Gaude oraindik, de Mode Quartekin jarraitzen dugu, baina beste ikuskizu musikalak eta beste aktorekin eta artistekin ere lan egiteko, ez? Adibidez, itxatxita horietako bada, ezta? Bai. Aipatu genuen, oindala 2 aste edo izan zenuten estreinaldi Astigarragan, ez? Hori da. 2 aste ez dakit badiren. Bai. Eta Maria eta Xanti hemen egon zirenean ere, pixka bat aipatu ziguten. Bai. Baina zuk, lasaiago konta dezakezu zerbait gehiago, itxatxita, zer da? Vale, itxatxita, Pegados, el musical, gaztelaniaz, katalaniar musikal bat da, eta orain el Terrat katalaniez
ari dira egiten, gaztelaniaz ere bai, eta herri askotan egin da, Kolombian, Mexikon, Argentinan, bueno, asko ez, ze orain dela 10 urte, 2 Max sari lortu zituen musikala da. Bai, eske orain euskeraz ez zait ateratzen, Bia ze momentu polita. Dozkeo gure laborategian dozena, 2 edo 3 ume, hortxe eskursioan dabiltzanak, eta hor atzekaldean geratu direnak ikusten, zegertzaten da, Kalisto dago hor, euren irakasle lanetan, agur, eta saldu dira, hemen irratia egiten ari dira, eta hori da Joli Pascualena, demodekoa, eta guztia esplikatu diet, Seguro badakitela. Ala pila bazian, Bai. Nik tartekan nabil, banabil entzuten mikrofonetatik sartzen zaigu, aurren joan etorria, ez da gize gertatzen du, baina aur pilo bat abiltza gaur bueltaka. Aur maiatzak ama, zergatikote da. Ez da gitu, baina ze gauza polita jola, abiltza energia horrekin. Bueno, itxatxitara bueltatzen. Egia da, bueno, euskeraz egiteko aukera izan genuen, orduan, eta Maria eta Xantirekin oso gustora gabiltzanez, eta, bueno, ikusi genuenean, musikala ikusi genuenean, 2 hoiek ikusi genituen, bai ala bai, oza, orduan, haiekin sortu zen, montatzeko ideia. Ainhoa Aier bere erizaina moduan dago, eta piano jolea, kasu honetan doktorea ere badena, Paul San Martín. Laizter, espero dugu gurera etortzea, disko berria ere badauka hor eskuartean, eta gonbidatu genuen. Eta ark ere esan zidan, ni euskaldun berria naiz, baina animatuko naiz. Eta animatuko da. Eta poza egiten dugu, Paul San Martín euskeraz gurekin egotera. Bai, oso ongi. Animatu dela. Aizue, itxatxita horren irudirik badago ikusuei? Bai, gure kartela, eta orain, ja gutxi falta da trailer bat edo promo bat ateratzeko. Eta begira. Eta Iñigok ezekien ezer. Nik hemen daukat teaser bat, ez da dela nondik atera den. Gu baino lehenago. Ez da egia. Baina ikusi daiteke agian, Bueno, ikusteko egongo da bihartik aurrera. Beraz, nik hemen daukat, baina ziru derakutsi. Hori da, zuk ezin bihar erakutsi. Bihar ja egonen da, sare sozialetan. Oso ondo. Adi bihar guztira. Bueno, egia da, aipatu dut herri askotan egin dela, baina orain patxik erakutsi dit Alemanian ere egin zela, bai, hizkuntza askotan, orduan, euskeraz ere egon behar zen. Zertan di joan? Asuntoa, diskotekan biltzen dira neska eta mutil gazte, eta, enroiatzen dira komunean, eta itxatxita geratzen dira. Enroiatu, musuetatik garatago doaz, bai. Arropak ere zertxo baiterazten dituzte, eta horrelako batean hori da, horrelako batean penetrazio bat gertatzen da, eta penetrazio hortan itxatxita geratu dira. Hori da. Txakurrei gertatzen zaieta, esaten dute gizaki ere gertaraki gukela, ez da? Posible dela. Orduan, horretan sortu gara. Penis captivus. Nola? Penis cautivus. Ui. Captivus. Ze polita. Ze beldurra. Polita ez? Bai, kontuz ibili. Polita? Zuek ikusiko bazenue itxatxita, konduratuko zineteketen, zerbait polita, atera daitekela horrelako egoera estu eta larri batetik. Hori da. Oso lan polita da. Bueno, larrialdietara joaten dira, eta hor gertatzen da, hor musikal osoa gertatzen da hor, ez? Orduan, han ezagutzen dira, benetan, ez? Eta ez da erlazio, hori, pinpan erlazio horretakoa, ez, sakonago, eta karo, hor daude itxatxita, orduan, deserosoa da, egoera, pienso yo, ez dakigu, baina deserosoa... Mina egiten du, kontuz, ez mugitu, hori da, minatzen dute, eta giro horretan... Bide batez azaldu harri entzuleari,
hau txakurrei askotan gertatzen zaie, inoiz bi txakur horrela itxatxita ikusten badituzue, pakean utzi. Bai, ez da... Ez da, saiatu behar askatzen, ez usatu txakurrak, utzi ez du egoten, alden lasaien, eta askatuko dira. Hori da. Eta gizakiekin, antzeko parezido. Bukaera, bueno, ez dugu bukaera kontatuko, bueno, ikusi behar da, eta jakina eta datak esango dizkiguzu. Data batzu da ditut. Oso divertigarria, esan behar da, oso divertigarria, eta musikalki ere oso onak. Euskerara egiteko kostatu zaigu, ze oso musikal, abiadura hondiko musikala da, eta hitzak por todos los lados, osea, bueno, kriston abestiak dira. Zer abili dituzue originalak zirenak, baina euskarara itzuliak. Hori da, bai, egokituak, antzeslana ere. Egokitu dute Aitziber Garmendiak eta Patxi Barkok. Ja, gutxi gora bera ekipo guztia hartu dugu, kutsia subidea Isabel musikalatik. Eta begira, datorren, ekainaren 16-tik, 19 Donostin. Hori, behaiek aipatu zuten uste dut bai. Antzoki Zarren. Hor, egon jarraia, egon behar da, oso divertigarria. Eta publikoan itzerako, ze estreinali izan zenuten duela gutxi Astigarragan, ez? Izan zen estreinali Astigarragan hori da. Eta bertan oso gaztetxoak ere baziren, jakinara zirri gugurasuei, open mind pixka bat. Open mind, bai. Open mind. Egia esan... Bi rombotxo ez da geno, rombotxo bat badauka, itxatxitanek, rombotxo bat. Edo erdia. Ez da zer ikusten. Gero bideo jokutan zen, nola da biltza, por ahí. Bueno, bideo jokuta. Bildak eta ez dakizen. Elite eta ez dakizeta. Oso violentoak dira eta sexua zari ganenean, zeizko, ze gertatzen da. Rombotxo erdia eta beharrezko rombotxo erdia. Egia da ikusi nituela bi ama horiek, eske oso txikia ziren, orduan abisatu nien, esan nien. Ez dakitzuen ala ez, karo, kartelean nik uste dut oso garbi dagoela, eta 14 urte... 14 urtetik aurrera, gomendatzen dugu, baina egia esan, segun seme alaba nolakoa den... Gaur egun segun seme alaba nolakoa den, 12 urterekin dagoeneko estreinatuta dago. Hori da, eta 12 urteko talde bat zegoen, eta oso gustora egon ziren, eta... Begiratzen diate, Goiurita Oianak, hartuko dugu estadistikoki, Espainiar estatuan behintzat datuak nik ikusi izan ditut, ez dakit Frantzian, sexu iniziazioko batazbesteko adina, 13. Dio Patxik, igual gutxiago. Da, bataz besteko 13 aldin bada, horrek esan nahi du, 11 urterekin norbait bada bilela xirri-xirri, eta ze ondo, informazioa balin badaukate, eta gauzak pulamentuz balin badakizkite, ze politia, zu? Ez, esan Espainiar estatuan bataz bestekoa 17 urte diala. Gizon emakumena astuta. Bai. Horrek esan nahi du, emakumeen kasuan gaztexeago, gizonen kasuan zarxeago. Emakumezkoen kasuan hartzen balin baduzu batazbesteko 15ean, horrek esan nahi du 12 urterekin badabiera jendea xirri-xirri. Bai, 15 asko eruditzen zaide, Bai, handi egi. Vale. Bueno, ala uste dut, segun nola ikusten dudanik panorama. Baina, bueno, kontatu nien ama hoiei, bueno, zertaz di joan asunto, baina ze da, sexu zakarra ikusten da edo, ez, bueno, itzaletan ikusiko da, baina itzaletan bakarrik. Oso sutil. Bai. Eta oso polit. Egia Zaldiberian oso sugerentea da. Bai, ez. Sexia da, eszena. Bai. Eta fina da, eta polita da. Argia, tela baten transluzidade hori, gardentasun hortan, eta oso polita da. Bai, postura batzuk ikusten dira, bueno. Bai, eta posturak evidenteak dira. Bai. Garbi ikusten da, zertan ari diren. Ikusten dena, eta gero masturbazioaz ari direlako, eta emakumezkoena masturbazioaz batez ere, eta bueno, eta ongi dago ikusteko. Oson, no? Ze gehiago, bueno, baditugu gehiago, baina igual hori demode.eus ikus daiteke. Hemen txelkarbanatuko diogu gure entzulei demode.eusen webgunea, eta antxe daukazue dena. Eta ondo ikusten da, Max Saria, eta hori izan da hortxak, bueno, mugarritxo bat, lehen aipatu duzu, oso berezi izan zela, eta noski bada. Aipatu genuen gainera erratxaioan, gertatu zenean. Bai. Asko. Bultzada handia izan da guretzat. Batez ere, bueno, mentalki, batez ere, eso como, bueno, ongi goaz.
Ez da ikusten baina. Patxiariak inuak egiten, horrela irikite itxi, ez da egitz esaten dio, baina... Ez nago hemen. Ez nago hemen. Ez begiratu Hori esan nahi du. Ez nago hemen. Aipatu duzu mentalki izan dela bultzada, baina dei gehiago egon dira adibidez lana mugitzeko aukera, ez? Batzutan pentsatzen dugu, saria eman eta orduan etorriko dira eta deiak eta bar. Edo hortan ez da nabaritzen akaso? Ez, horretan ez da nabaritu, baina bai nabaritu dela zuk deia egiten duzunean, zenolako erantzunak dauden, ez? Eta bueno, ate gehiago irekitzen direla, Espainian estatuan badugu banatzaile bat, hori ere lortu genuen honi esker, orduan, eta, bueno, erlazio batzuk ireki dira, orain gaude elterratekin, aber zeo zer gertatzen den, eta... Bai. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Horrexe gati zer da. Ba, euskera zentzunuen lehenengo abestia. Bueno, eta ikasen. Bat atera zen uzten, handi nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten, handi. Ez gara bisibili eta agurtu behar dugu Laizter Joli, baina bestela gitarra hartu reverb pixka jarriko geniokeen eta baina hori beste bat erakutziko dugu. Zergatik ez Edo karriko diot gitarra, zuen edo zuena. Karriko dizut gitarra? Nik? Karriko dizut nik zuri gitarra orain eta joko duzu? Baina zer jo? Pentsatzen, aber zer... Zer jo, ez? Baina ez jarraitu entrevistarekin, ni bazpade gitarra finatzen joango nez. Itxasodin eta zabal bat izanen da eta guria da Euskara itxasodin eta... Ni galdetu barri hona abesti honi buruz. Esan duzu, nik entzun nuen lehen abestia. Hola izan zan? Ba, euskeraz ikasi nuen lehen abestia. Bueno, ikasi, esaten nuen, entzuten nuen moduan, baina bai, anaiak ekarri zuen etxera, anaiak euskeraz entzuten zituen asko, eta orduan, a ber, eta ikasi nuen, hau zen lehenengoa. Ze gitarra politari da finatzen. Historia kontatuko balizu, baina mikrofoneri gabe dago. Nigo beraz ez du kontatuko orain, ezta? Ez, mesedez. Gitarraren historia dagoeneko Euskal Herri osoak daki. Bai, esango nuke. Haien nabari da osteguna dela, Gaude giroan... Parranda zera bat dago. Pixkat pintxopote giroan gaude, Venga, hau, elkarrizketa, galdera, musika, berriro galdera. Ni pentsatzen un eskatzia, baina esan gabeztiot eskatuko babegira inigo kortiak. Bai, induta egia esan, oraindik ez dakize, baina zerbait okurritu zait. Dena den, bukatu baino lehen. Bai, jakina. De Modeko Artekin, hasi gara de Modeko Artekin, eta bueltatu gara de Modeko Artekin zeo zer egiten, eta Umore Azokan aurkeztuko dugu de Modeko Artet sobre ruedas, gurpil gainean, kuatriziklo batekin, guztiok pedaleatzen, eta bitartean abesten, bai. Wow, hori ere beste erronka bat, eh? Bai, beste erronka, bai, lokura izango da, orain da Durango Azoka. Umore Azoka, Leioan, eta egonen gara, maiatzaren 19 eta 20an. Aha, datornaz buruan? Hori da. Orduan horretan gaude, gaur entsaio daukago, eta horretarako prestatzeko, ez? Eta, a ber. Gitarra bat eman dio Inigo Joliri, eta orain ikusiko dugu, ze gertatzen den. Nik euskara zaukenduko dugu. Eta rever pixkat jarriko dizugu, ezta? Begira, eske hau, abesten dut nik, hasten naiz ni abeste, baina gero besteen ahotsa igual ez dakitongi, orduan utzi pentsatzen momentu bat, bale? Bai, pentsatu. Ze zalantza daukazu? Zer egin? Zer egin ondo dago. Galderaren erantzun hori erresetorri daiteke. Bai, zalantzari gabe. Hor txutziko dugu, Joli Paskualena. Aizu ze hona den argazki hau, baina ez dakit nola ikus dezakegun.
Sobre ruedas aipatu duena leioan egingo duten onena. Hau, oso res. Nik egingo du nere WhatsAppera bidali patxire maimenarekin. Oso ondo, bai, zenik hor ja. Gauda hemen oso etxean bezala, ez? Bai, sentsazio hori ematen du, ezta? Gauzak egiten, eta... Guk elkarrizketak prestatzen ditugu, entzule maite. Ez pentsatu ez. Baina batzutan gustatzen zaigu horrela improvisatzea eta horrelako gauzak gertatzen dira. Da ze politak diren, aldi berean, ezta? Bai, bai. Adibidez orain, joli prestatzen ari dela. Bueno, orain dela asko ez dudala besten eta okurritu zait hau, eta bueno, mendian gora, aritza. Mendian gora, aritza, hauntzak aitzetan dabiltza. Nes, jazta. Ezke gaizki hasi naiz, eta bakatu, momentu bat, bakarrik apuntatuko ditut akordeak, eta listo, bale? Apuntatu akordeak, eta... Momentu hau, Oi, falta zaidu. Oi, Ana, zu gitarra jotzen badakizu? Ba, ikasten hasi naiz. Bai! Pixkat baino, kostatuko zaite. Piano jotzen badakizu, orain gitarra... Gustatuko litzak izugarri abesten jakitiago, Juli. Bai. Bai, kriston inbidia mateite zola entzun, eta segundu baten txak, hola, hain eroso entzutia. Bai, zegoen telesail bat Sabrina Cosas de Brujas, Sabrina the Teenage Witch telesaia, eta atal batean, berak nola magia egiten zekien, eta liburu bat zeukan horrela, magia trikimailu askorekin, horietako batzen, karamelu moduko batzuk, goxoki batzuk, eta goxoki horiek jaten balin bazituen, bazekien, sekulako ahotsa ateratzen zitzaion. Paniko je beharko nituzke. Paniko hori nahi nuen. Bai. Goxoki bat jan, eta bapatean horrela Whitney Houstonen ahotsa. Hori da, zora garria. Bagoaz, joli entzutera. Mendian gora aritza, hauntzak aitzetan dabiltza, itxasoaren harimak dakar ur gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, txorin negartiz bete da eta humorez ustu da. Emaidazu freskura. Ai, amatxe, maitia. Koa badugu eta eskertzen digu joliri gure. Enferrona txikiontan parte hartu nahi izatea, ze bestako esango dize, ai, ez. Eta hau enferronatxo bazan, eta guk badaukagu hor zatitxo bat oso eder geratu dana, eta horeitzapen modura. Zenbat goxoki hartu barko nik genituzke hola kantatzeko. Eta zebertxio polilla. Bai, oso polilla. Zeuria da. Aizue, uste dut, Arratxaleko zeiak hemen bueltan dauzkagula, agurtzen behar dugu, baina zehia jartzen ikusi dut joli, venga joli, eman, azken. Zergatik ez du da bestu lauteiatu, Zure ahots berezi hortan, edo zer goza oso ederra da, eta lauteiatu ere, bai, beraz, lauteiatu honekin agurtuko dugu barko saioa? Venga. Joli Pascualena, mila esker, Patxibarko zuri ere bai horitzalean, Oiana, datorren ostegunera arte, Goiuri, bihar arte, eta zuri entzule bihar arratsaleko lauetan hemen, naiz irratian, bigarren kafean horrelako goza gertatzen dira, lauteiatu. Ta postutzen naiz, ta ziur zuria itare bai. Ta ze ondo, zer handijua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian,
Aixetan. Eta horrela xebauaz eskerrik asko Joli Pascualena, arratsaleko 6ak bueltan, musuak denoi, bi arratsaleko 4etan hementxen naiz irratian, bigarren kafean, izan ondo, aio, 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 aio. Keep calm and bigarren kafea.